Euskal Jaiakanoetan eta ikusten dugu jende ere gerturatu dela bertara, ez? Bai, eguraldiak horta laguntzen du eta beste urtetako eguraldi txarroi ahaztuta, gaur eguraldi honekin jendea animatu da, bai, ambiente honontan. Ikusten dugu, postuak ere pila daudela, animaliak ere desente karri dira, orantxe banatu duzu saria ere, ez, postu benarena. Bai, deialdi zabala egiten dugu, herriko eta herriko ez diren artisau eta baserritarren gana, eta erantzuna beren aldetik ez ziongea izan da. Eta bai, beraiei esker moduan eo, Euskal Jai Batzorretik anurtero antolatzen dugu postu politienaren saria, eta bai, aurtengoan aizernako sara letamendia egokitu zaio. Azkenan, adibidez, beraren zaz, pena merizizan dutortzeak ez, horrelako afari balortuta. Bueno, nik uste sariarena simbolikoa ala gehiago, beraien produktuak erakutsi nahiko dituztela jende aurrean, eta alba saldu. Bai. Eta hemen, momentu honetan, azoka erekin zaudete, baina gerorako ere plana izango duzen, noski? Bai, bueno, azokak goizaldean zehar iraungo du, eta oain momentu batean prestatuko dugu hemen ardo astaketa, oire politia izaten da, jende asko guztetza jo. Eta gero, bueno, eguneko beste puntu fuertea, bazkaria izango da, urterokoa, txekor jatea izango du.